Kaixo, Ainhoa Lendinez daukat izena, beti izan dut izen hori, baina lagun batek esaten didan bezala garai bateko Ainhoak eta gaur egungoak ez daukate apenas zerikusirik eta hain zuzen ere hitzaldi honetan honen berri eman nahi dizuet, nire aldaketaren berri. Funtsezkoa izan delako bizimodu osasuntsu baterantz bidea egiteko. Ez naiz ezertan aditua, baina emakume izanik gauza askotan aritzen naiz, besteak beste une honetan ETB-n dihardut lanean, baina nire zaletasunik handiena mendia da. Horiek abia puntua hartuta, 3 arlotan ardaztuko dut hitzaldia, elikadura, ariketa fisikoa eta entrenamendu mentala. Helburu bakarra daukat, nire aldaketaren berri emanez, segurazki aldaketa hori emateko gogoz, baina beldurrez dauden emakume guztiak animatzera. Gure gai gara edozer, nahi dugun edozer lortzeko. Beraz, animatu, Iruñan ikusiko dugu elkar.